Kaixo kaze eta guneko adizkideak, zelan zaudete, eneko nauzue eta nire lankidekin batera kaze eta guneko lantaldearen parte naiz. Astero bezala, gaur egun teknologia berrien munduan berri den gai desberdinen inguruan hizketan gatoz zuengana zuzenean gure YouTubeko kanaletik. Gogoratu, zuzenean ikus gaitzakezuela, baina gogoratu ere orain arte eskainitako hitzaldi guztiak gure YouTubeko kaze eta guneko kanalean ikusgai dauzkazuela. Beraz, sartu zaitezte eta ikuskatu itzazue. Eskerrik asko kaze eta guneko langileok osotzen dugun lantalde guztiaren izenean, eta minutu entretenigarriak izan dietzazula espero dut. Beraz, ekin diezaiogun bada gaurko gaiarekin kaze eta guneko zuzeneko hitzaldietan. Gaurko gaia, zein da gaurko gaia? Kontsultatu trafikoko zure puntuak eta historiala. Gaur, modu eta era errez eta erabilgarrian, trafiko eta DGT-aren web orrialdean murgilduko gara. Izan ere, bertan, bai zeuen historiala puntuak eta hainbat gauza ikuskatzeko aukera izango baituzue. Beraz, gaur gure artean kontsultatu trafikoko puntuak eta historiala. Beraz, pizkanaka, pausuz pausu joango gara gaurkoa egiten. Hala ere gogoratu beti ere, trafikoaren inguruan datu batzuk emango dizkizuet gaiarekin pizkat hasteko. Izan ere, 2022 urtean DGT guztira 5 milioi baino salaketa gehiago jarri zituen. Hau da, aurreko urtean baino gehiago. Hau da, igoera egon zen. 3 izunetatik 2 abiaduragatik. Droga kontsumoa, mugikorraren erabilera eta arduragabikeria gidatzean salaketak gutxitu egin dira. Alkohola edatagatik eta asegururik gabilotagatik beraz igo. Eta 2023 urtean zenbat hildako egon ziren, 1.800 hildako egon ziren. Beraz gaur egun gogoratu, gidatzen gaudenean adi ibili behar garela. Beraz, hasteko, ziuranik, zeuek karteran zeuen gida baimena eramango dozu, ez? Txartela karnetan bertan, gaur egun zein da gauza, karteran eroan beharrean zeuek mugikorrean eroango duzuela. Bai, zeuen puntuak, bai karneta eta dana talako. Eta gauza guztiek gaur egingo ditugu pausuz pausu. Izan ere, bebai, zeuek ointxe bertan, zeuen mugikorra hartzen baduzue edo eta ordenagailua, berau egiteko gai izango baitzarie. Beraz, gogoratu bai, ordenagailu, tablet, zein mugikorrean gaur egingo ditugunak egiteko aukera izango duzue. Hasteko, imaginatu egunen baten ordenagailua hartzen duzuela, bastiro, egin bar duzuen lehenengo gauza zera da, DGT-aren web orrialdean sartu. Hor beko partean linka ikusi dezakezue. Beraz, zuzenean DGT-aren web orrialdean sartu zaitezte. Behin web orrialdean sartuta gero, goiko menuan, goiko partean, gure zerbitzuak dalako atala ikusiko duzue. Hau da, bai euskeraz zein gazteleraz, gure zerbitzuak, servicios. Bertan gauza asko ikusiko dituzue, baina zein da gaurko gaia? Gida baimena, hor pantailan ikusten duzuen moduan, eta gida baimenaren barruan zure baimenei eta puntuei buruzko informazioa. Eta bertan klik egin eta gero, kontsulta eta puntuen ziurtagiria. Nahiko ulerterreza eta eramangarria. Beraz gogoratu,
menuan sartu behar zariela eta puntu horiek jarraituz banan. Gogonatu, puntuak kontsultatzea, hau da, 12, 15, 14 puntu doainiko zerbitzua dela. Hori bai, zeure puntuen ziurtagiria behar baduzue, horregatik bai ordaindu beharko duzue, baina puntuak ikuskatzea doainiko zerbitzua da. Hori egin eta gero, beko partean, pantaila ikusita gero, egiaztatu zure puntuak aukera topatuko duzue. Eta egiaztatu zure puntuak aukeran sakatu eta gero, zure puntuen balantzea egiaztatzeko aukera desberdinak eskainiko dizkizue DGT-aren web orrialdeak. Nik gaurkoan eta nik normalean erabiltzen dudan aukera zein da, klabe dalako aukera. Halere, aukera gehiago dauz eta gero beste batzuk ikuskatuko ditugu. Bai telefonoz, DGT-aren aplikazioa, baina nik ointxe bertan klabe dalako aukeraz sartuko naz. Azken finean, sarbide mota dalako hau klabe mobil deritzona. Hau da, klabe mobil dalakoa ikusiko duzue. Hor adibidez pantailan argi adiera dizuet. Hala ere gogoratu. Hau, lehen aldiz egiten duzuenean, beti ere klabe mobil dalakoan registroa bete beharko duzue. Hau da, zeuen datuak sartu beharko dituzue. Hori egiteko honena zera da, imaginatu, sartu zaitezte Googleen edo edozein bilatzailetan eta zuzenean idatzi dezakezuna zen da, registro klabe. Bertan, olako pantaila topatuko duzue. Hau da, klabe sisteman erregistratu. Bertan sakatu, zeuen nana edo DNI-a sartu eta jartzen dituen urratsak jarraitu beharko dituzue banan. Hau da, klabe dalako sistema horretan registrata egoteko. Behin registroa bete eta gero alde batetik, mugikorra hartu beharko duzue eta bai Android edo iOS, hau da iPhonea badeko zue, sartu zaitezte bai Google Play edo App Storeen eta jeitsi ezazue klabe dalako aplikazioa. Hau da, klabe dalako aplikazioa zeuen mobiletan ere instalatu eta izan behar duzue. Beraz gogoratu, alde batetik, klabe sisteman erregistratu, ordenagailua edo mobila dela medio, eta bestetik zeuen mugikorretan aplikazioa instalatu ezazue. Behin hori egin eta gero, klabe mobil aukera sakatu, zuzenean klabe mobil sakatu, eta behin sakatu eta gero, zeuen ordenagailuetako pantailan olako QR kodea agertu egingo da. Pantailan nik adibidez atxo egin nuen eta adibide bat jarri dizuet. Behin ordenagailuaren pantailan kode hori atera eta gero, hartu ezazue zeuen mugikorra, sakatu klabe dalako aplikazioan eta zuzenean zeuen mugikorrarekin eskaneatu ezazue pantailako kodea. Behin pantailako kodea eskaneatuta gero, zuzenean zer agertu egingo da? Zeuen puntu kopurua. Azken finean, olako, imaginatu, hortik zoazela eta QR kode bat eskaneatzen duzuela, baina berdin, baina gauza da QR kode hori pantailan agertuko dela eta zeuen mugikorrarekin eskaneatuko duezela, hori baino ez. Eta behin hori eta gero pantailan zer agertuko da, puntu kopurua, adibidez hor badeko zue 15, 12 edo dana dalakoa. Gauza zera da alde batetik zeuen mugikorretan klabe dalako aplikazioa instalatuta izan behar duzuela eta baita ere klabe dalako sisteman
erregistratuta egon behar zaretela. Azken finean, bi rekizito edo bi arau bete behar dituzue. Hori baino ez. Hala ere gogoratu, zarrantzaren bat badeko zue, etor zaitezte kazetagunera eta lagundu egingo zaituztegu. Zeuen puntuak eta historiala ikuskatzeko era gehiago, beti ere, olako gauzetan sartu nahi ez bazarien, gogoratu, telefono zenbakia ere badeko zuela, hau da, 060 telefono zenbakia. Bertara deitu, datuak eskatuko dizkizuete eta aurrera. Beraz, telefono ere egiteko aukera duzue. 060 zenbakia dala medio. Aukera gehiago, bideokonferentzia bidez, bebai ere aukera dago DGT-aren web orrialdea dala medio eta Zoom aplikazioa dala medio. Azken finean bideokonferentzia aukeratzen baduzue, Zoom bideokonferentzia aukera erabiliko dute. Azken finean zeuaz konektatuko dira galdera batzuk ikusteko, zeure arpegia ikusteko, eta abar. Beraz, bideokonferentzia aukeratzen baduzue, Zoom dala medio. Beraz, orain arte aukera batzuk ikusi ditugu, bai mugikorra, ordenagailu edo tableta dala medio, baina aurrerantzean gehiago ikusiko ditugu. Klabe PIN dalako aukera. Lehen klabe ikusi dugu, orain klabe PIN dalako aukera. Azken finean, antzekoa da, baina, aukera desberdinen artean bat gehiago. Gauza da, aukera hau dala medio, PIN bat bidaliko dizuetela, bai zeuen mugikorrera, eta gauza da, PIN hori pantailan jarri egin beharko dugula. Hala ere nik adibide batzuk jarriko dizkizuet. Hasteko, imaginatu ordenagailuan zaudetela, tita, DGT, tal, lehen, aipatu dizkizuedan pausu guztiak egin eta gero pantaila honetara helduko zarie. Klabe PIN sakatuko duzue eta identifikazion, introduce tu DNI, nana sartuko duzue. Nana sartu eta gero gogoratu zeuen nanan iraungitze dat ere eskatuko dizuetela. Beraz, hau ere sartu beharko duzue. Hau da, nanaren iraungitze data dalakoa. Hori sartu eta gero obtener PIN aukera ikusiko duzue, eta obtener PIN aukeran sakatu eta gero, bi aukera izango dituzue. Zeuen mugikorrean klabe aplikazioa instalata badeko zue, bertara PIN-a bidaliko dizuete, adibidez hornik pantailan adibide bat jarri dizuet, zein da PIN-a LNJ, aukera erraza, eta zeuen mugikorretan klabe aplikazioa instalata ez badeko zue, bai SMS bidez bidaltzeko aukera ere izango duzue, beraz, solicitar envío de SMS aukeran sakatu eta klabe hori zeuen mugikorrera bidaliko dizuete SMS bidez. Hau da, beti ere klabe aplikazioa instalata ez badeko zue, beraz, bi aukerak dauzkazue. Imaginatu mobil zahar bat daukazuela, smartphoneik ez deko zuela, beraz, zein da aukera? SMS bidez. Behin, SMS hori sartuta gero, hau da, jaso duzuen PIN-a sartuta gero, zuzenean pantailan zer ikusiko duzue? Puntuen egungo saldoa eta puntuen historia, bertan ikusgai zuzenean eta eguneraturik. Beraz ikusten duzuen moduan, nahiko erreza eta erabilgarria da ere klabe PIN dalako aukera erabiltea. Horrez gain,
trafikoaren historiala eta ikuskatzeko aukera izango duzue. Orain arte aipatutako urratsak, hau da, jarraituz, hau da, klabe edo klabe pin dala medio. Azken finean, DGT-aren web orrialdean sartzen bazarie, aukera asko izango dituzue, hau da, isunak eta zigorrak, zeuen gidabaimena, zeuen ibilgailuak, ze imaginatu ibilgailu bat baino gehiago daukazuela, ibilgailuen datuak ikuskatze aukera, zure ibilgailuaren ohiko gidaria, ze imaginatu zeuen ibilgailua ere seme alabakero erabiltzen dauela, zirkulazio zerga ikusteko aukera ere izango duzue. Azken finean hor pantailan ikusten duzuen nahiko menu intuitiboak eta erabilgarriak dira. Isunak eta zigorrak, gidabaimena, zer egin isuna jaso baduzu, nork ordain dezake isuna, Europar batasuneko isunak, Europara bazoazte, azken finean nahiko aukera dauzkazue, eta bertan denbora eta denbora igaro dezakezue. Horrez gain ere, ibilgailuak, bidearen baimenak. Azken finean aukera guzti hau non topatuko dituzue, DGT-aren web orrialdean gure zerbitzuak aukeran hain zuzen ere. Horrez gain, aukera gehiago ikusiko ditugu. Izan ere, nik gidabaimena amendekot, baina horrez gain, mugikorrean DGT-aren aplikazioa instalatu dut. Mi DGT dalako aplikazioa. Doainikoa da, musutruk, eta bai Android edo iOS sistemak erabiltzen bai dituzue. Hau da, Android mugikorra edo iPhonea erabiltzen badituzue. Bietan erabilgarria daukazue. Hau egiteko azken finean aplikazioa, Mi DGT dalako aplikazioa instalatu ezazue. Izan ere bertan aukera asko topatuko dituzue. Behin aplikazioa mugikorrean instalatu eta gero, bi aukera dauzkazue zeuen gidabaimena konfiguratzeko edo. Alde batetik, datos personales dalakoa eta bestetik orain arte aipatu dizuedan klabe dala medio. Datos personales aukera sakatzen baduzue, sartu ezazu zeuen DNI zenbakia, zeuen NAM zenbakia, zeuen gidabaimena, BC edo dana dalakoa, jaiotze data, eta baita ere gidabaimena eman zizueten lehenengo urtea edo, hau da, gidabaimena jaso zenuten urtean, hau da, 80an, 80an edo 1970 urtean. Behin hori eta gero, obtener pin dalako aukeran sakatu eta zeuen mugikorretan pina jasoko duzue, bai klabe aplikazioan edo baita SMS dala medio. Beraz, datos personales. Klabe aukera hautaten baduzue, normalean bai zertifikado elektroniko, klabe permanente edo klabe pin dalakoa dala medio. Normalean, zeuen mugikorretan klabe dalako aplikazioa instalatu baduzue, gogoratu, klabe pin sakatu, zeuen DNI-a nana sartu ezazue, obtener pin, eta zeuen klabe aplikazioan pina jasoko duzue, bertan sartu eta aurrera. Hori egin eta gero zuzenean, zeuen gidabaimena ikusiko duzue, pantailan ikusten duzuen moduan, baita ere zeuen puntuen saldoan sartuko zarie, puntuak ikuskatzeko lehen ikusti dugun moduan. Eta nire karneta aukera sakatzean, zeuen karneta ikusiko duzue mugikorrean zuzenean DGT-aren aplikazioa dala medio. Horrez gain,
zeuen ibilgailuak, zeuen izunak, izapideak, azterketa notak, aurreko itxorduak eta egiaztatzeak bebai. Azken finean, zeuen mugikorretan dana aplikazio berean izango duzue. Izan ere, imaginatu noizbait kontrol batean gelditu egiten zaituztela. Zeuek DGT-aren aplikazioa dela medio, zeuen karneta muian erakusten badiozue, legala da. Beraz, gogoratu, zeuen aplikazioen mi DGT dela medio dena badeko zue aplikazio berean. Horrez gain, gidariaren gidatxostenak, ibilgailuak, hau da, ohiko gidariak, ibilgailu txostenak, dokumentazioa, tasa ordainketak, azken finean dana bat batean hor deko zue nire DGT dalako aplikazioan. Beraz, ez baduzue, gogoratu instalatu ezazue, eta zalantzarik baldin baduzue prozesua egiterakoan, deitu itxordu askatu eta etor zaitezte zeuen kazetagune hurbilenera. Laburbilduz eta gaurko itxaldiaz bukatuz, gogoratu, sarbidea klabe dalako aplikazioa, instalatu ezazue klabe dalako aplikazioa zeuen mugikorretan prozesu guzti hauek aurrera eroateko, bai mugikorra eta ordenagailua dala medio. Gogoratu bebai, telefono zenbakiare eskuragai daukazu, hau da, 060. Deitu ezazue, imaginatu mugikorra eta ordenagailu ez baduzu erabiltzen, dei ezazue telefono horretara. Kontsultatu ezazue gidabaimenaren puntu guztiak, mobila edo ordenagailua dala medio, zigorrak, izunak eta dana momentuan. Izan ere informazio guzti hau eguneratuta dago. Eskerrik asko gaur bertan egoteagatik, gogoratu, itzaldi gehiago dauzkazuela eta horrez gain, web ataria ere badukoula, www.bikoitz.kzgunea.eus, bloka bebai, eta sare sozialetako jarraitzaileak bazarete, YouTubeen, Facebook, Xen eta Instagramen bebai, gaudela. Egin klik eta aldatu txipa eta gogoratu. Kotxea hartzen duzuenean adibili. Laster arte eta ondo izan.